Kristorekin guk fede bera, bataio bera, bera jainkoa, jaunen jauna guztion aita. Erakusten du hau dela gure bidea, egin dezagun batasun eta pakea. Argatik gora diogu, Kristorekin guk fede bera, bataio bera, bera jainkoa, jaunen jauna guztion aita. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristo pekaturik ez duen gure bitartekoa otoitzean ari da gure alde eta dizkidetu egiten gaitu aitarekin. Ireki dezagun bada geure espiritua damurako jaunaren maila hurbiltzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, gu kondenatzera ez baizik salbatzera etorri zarena, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, bihotz berritzen den bekatari bakar batengatik, zeruan posa handia izango dela esan zenuena, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, asko maite izan duenari, asko barkatzen diozuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, bihotz garbi eta zintzoengan biziko zarela agindu duzu, zeure graziari esker, egin gaitzatzu zure bizileku izateko gai, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Santiago apostoluaren gutunetik, ene zenideok, zertarako du batek, nik badut fedea, esatea, egintzetan ez badu azaltzen. Horrelako fedeak salba ote dezake? Anaiaren nahi zarrebaren batek, zer jantzirik edota eguneroko janik ez badu, eta zuetako batek esaten badio, zoaz pakean, bero zaitez eta ase. Baina behar due laguntza ematen ez, zertarako balio du horrek? Alaxe fedea ere, bera bakarrik, egintzarik gabe, hilik dago. Norbaitek esan dezake, zuk fedea duzu, nik berriz egintzak. Bada, nik esaten dizut, erakustazu egintzari gabeko zeure fedea, eta nik egintzen bidez erakutsiko dizut neure fedea. Jainkoa bakarra dela sinesten duzula zuk, oso ondo, baina deabruak ere sinesten dute hori, eta ikaraz daude. Burugabe hori, konturatuko alzera behingoz, egintzare gabeko fedea alferrikakoa dela. Jainkoak ez ote zuen gure guraso Abraham zuzentzat hartu, egin zuenagatik. Hau da, bere seme Isaak aldare gainean eskaintzeagatik.
Ikusten duzu beraz, Abrahamen fedeak egintzak zituela lagun, eta haren fedea egintzen bidez iritsi zela bere betera. Horrela bete zen Liburu Santuak dioena. Abrahamek sinetsi egin zion Jainkoari, eta horregatik sinetsi zuen Jainkoak. Horregatik zuzenetsi zuen Jainkoak. Eta Jainkoaren adiskide deitu zioten. Ikusten duzue beraz, Jainkoak egintzen bidez, zuzenezten duela gizakia, eta ez fede hutsez. Gorputza arnazarik gabe hila dagoen bezala, halaxe fedea ere, egintzari gabe hila dago. Jaunake esana. Eskerrak zuri. Zorionekoa jaunaren aginduak biziki maite dituena. Zorionekoa jaunaren aginduak biziki maite dituena. Zorionekoa jaunari begirune diona, haren aginduak biziki maite dituena. Ahaltsua izango da lurraldean haren jatorria, bedenkatua zuzenen ondorea. Zorionekoa jaunaren aginduak biziki maite dituena. Haren etxean ondasunak ugari izango dira. Haren esku zabaltasunak betiko dirau. Ilunpean argia bezala da zuzenentzat. Erruki horra, bihozbera eta zintzoa. Zorionekoa jaunaren aginduak biziki maite dituena. Ongi doakio errukitu eta ematen duenari, bere arazoak zuzen atontzen dituenari, ez da inoiz koloka egongo. Zintzuen oroitzapenak beti bizirik du iraungo. Zorionekoa jaunaren aginduak biziki maite dituena. Aleluia, aleluia, aleluia. Zuei adiskide deitzen dizuet, dio jaunak, nere aita jakinarazi didan guztia, adierazi baitizuet. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jesusek jendeari eta ikasleei dei egin eta esan zien. Nire ondoren etorri nahi duenak uko egin biezaio bere buruari, arbeza bere gurutzea eta jarrei biezat. Izan ere, bere bizia gorde nahi duenak galdu egingo du, bere bizia nigandik eta berri onagandik galtzen duenak ordea gorde egingo du. Zertako du gizakiak mundu guztia irabaztea, bizia galtzekotan, eta zer eman dezake gizakiak bizia berriro eskuratzeko? Beraz, norbait gizaldi desleial eta bekatari honen aurrean nitaz eta nire mezuaz lotzatzen bada, gizonaren semea ere lotsatu egingo da hartaz, bere aitaren aintzaz beterik aingeru santuekin etorriko denean. Eta honela amaitu zuen, egia diotzuet, hemen direnetako batzuk ez dira hilko, Jainkoaren erreinua ahalmenaz etortzen ikusi arte. Jaunak esana,
Atzo, evangelioan ikusi genuen nola Pedrok Jesusen kontra egiten duen bere eriotza, bere pasioa eta bere eriotza anuntziatzen duenean. Pedrok ez du nahi hori Jesusi gertatzerik. Pedrok nahi duna da Jesusek beste era batean bere salbamena aurrera eramatea, ez? Era errez batean, indarrez. Eta Jesusek, ikusi genuen joan zen, atzoko evangelioan nola, San Pedro baztertzen duen eta esaten dio, zuk jarraitu neri. Zuk ez dezu jainkoaren bezala pentsatzen, baizik eta gizakien bezala pentsatzen. Eta gaur berriz, evangelioak, jarraitzen du Jesu Kristok, apostoluei eta guri baita ere erakutsi bera ematen, ez? Berari jarraitzea nahi dunak, bere atzetik dijoanak, jakin behar du, bere gain gurutzea hartu, eta jakin behar du baita ere bizitza dela, ez mundu honek ulertzen duen bezala, baizik eta beste era batean ulertu behar da, ez? Mundu honek nola ulertzen du bizitza, ongi bizitzea, dena izatea, amontonatzea gauzak, komodidade guztik izatea, hau da, bakoitzak bere buruaz pentsatzea, besteekin ongi, errespetatuz, baino bakoitzak berea, ez? Defenditzea, hau da, bakoitzak bere burua bilatzea. Eta Jesusek esaten du, hori ez da nik erakusten dudan bidea, benetan bizitza hontan zoriontsu izateko eta batez ere betiereko bizitzan. Bizitza honen benetako zentzua da, bizitza irabaztea nahi baldin bezu, bai zoriontsu izan mundu hontan eta betiko bizitzan, jakin behar dezuna da, zure bizitza ematen bestei, entregatzen. Nik egingo dudan bezala, gurutzean, zuengatik nire bizitza emanez. Bizia nigandik, izan ere bizia gorde nahi duenak galdu egingo du, esaten du Jesusek. Bere bizia nigatik eta berri honagatik galtzen duenak ordea gorde egingo du. Aita zainduak, esaten du askotan, erabiltzen du irudi bat oso grafikoa, ez? Ez dula inoiz ikusi, esaten du aita zainduak askotan, ez dula inoiz ikusi kotxe funebre bat, hien kotxe bat, hildako baten kotxea, inoiz ez dula ikusi atzetikan mudantzako furgoneta batekin, edo kamioi batekin. Horrekin, argita garbi ez, eta zeinduak esaten duna da, irudi horrekin, bizitza hontatik joaten geranean, ez dugula ezer eramango. Hartu ditugun gauzak edo amontonatu ditugun gauzak edo ditugun gauzak hemen geldituko direla. Ezingo ditugula eraman. Eramango dugun gauza bakarra izango da, guk bestei egin dieguna. Bestei eman dieguna. Hori eramango dugu. Hau da, maitasuna. Jarri dugun maitasuna gure bizitza hontan. Lehendabiziko irakurgaiak ere hortaz hitz egiten zigun. Gure fedea ekintzetan ikusi behar da. Besteenganako maitasunean, besteenganako egiten ditugun ekintzetan nabaritu behar da gure fedea. Nundagon gure altxorra, jainkoarengan, berarengan daukagu gure altxorra. Ez mundu hontako gauzetan, hori da benetako fedea. Ez mundu hontako gauzetan materialismoan erortzea. Hori fede falta da, seguridadea mundu hontak hartzea. Gure ziurtasuna, gure seguridadea, gure konfidantza jainkoarengan dago. Eta jainkoa, naiz da mundu hontan egon, zerun daukagu, gure bihotzean, eta hori bilatu behar dugu. Eta hori aurkitzen dugu, gure bizitza besteengana entregatuz. Eskatzen diogu jainkoari, eman diezegula argi eta indar hori. Zenideok, jaso ditzagun jainkoarengana barne begiak Jesusen bitartez eskari hauek egiteko. Eliza osoa bere arduradun elizkide eta erakundeekin bizi dadila jainkoaren erreinuaren zerbitzura munduko behartzu eta zapalduen alde jarriz, eskadi ezaiogun jaunari. Entzun arren jauna.
bidaiari guztien alde naiz ezinbestean naiz lanagatik naiz bere gogoz bidaian ibili, izan dezatela beren helmugara onik iriesteko grazia, eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna. bizitza ekintzailea daramaten erlijioso eta erlijiosa taldeak beren lan eta zerbitzuetan jarditzatela agerian Jesusen alderdi salbatzaileak, eska diezaiogun jaunari, Entzun arren jauna. jaunaren mailan bilduri gaudenon alde sinismen eta itxaropen berak elkarturik izan dezagula elkar maitasunean bizitzeko kemena, eska diezaiogun jaunari, Entzun arren jauna. entzun zeruko aita gure otoitza eta emaiguzu zure zerbitzuan jarduteko behar dugun guztia. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekar dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizona lana sortu hau egingo zaigu betiko biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekarri dizugun ardo hau, matzondoaren indarrak eta gizona lana sortu hau egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. eskaintza honek jauna, garbi gaitzala eta eraberritu, eta zure naia betetzen dutenentzat izan dadila betiko sariaren iturri. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jaunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egoki da eta zuzen. egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ereko horri. Zure seme maitearen bitartez egintzen nuen gizadia, eta beraren bitartez berritu ere bai maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak emateko, diren guztiek zerbitzatzen zaituzte, salbatu guztie goresten eta zure santuek bihotz batez bedinkatzen. Horregaitik guk ere, aingeru guztiekin batean goresten zaitugu, bos batean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizirak. Osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu biardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena.
Era berean, balondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nere odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz biziaren ogila eta salvamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Francisco gure gotzainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gogoan ditugu gaur, bereziki, Maribel eta Ana Mari. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkigu arren guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Hangoikoaren ama Maria doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako gila, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzatzu zitentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Gure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Tiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetzak, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzerak gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotzea, zuk kentzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hemen, Hangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, mai ontara deituak. Hauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz.
zaitez beti, zu zara gure bi. Zara gure bide eta gure bizi. Zu zara jauna zu gure hartzain eta guzure hartalde. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixok zu gabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixok zu gabe. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti. Zu zara gure bide eta gure bizi. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti. Zu zara gure bide eta gure bizi. Zuk ezagutzen gaituzu denok, zu zara gure hartzainon. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti. Zu zara gure bide eta gure bizi. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti. Zu zara gure bide eta gure bizi. Egin dezagun otoitz. Jauna, zerutar ogi osasungarria eman diguzu janari, egizu bila ditzagula guk ere beti, egiazko bizia ematen diguten ondasunak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela, jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. Agur Jesusen ama, Virginia maitea, agur itxasoko izar, dizdiratzailea. Agur zeruko eguzki, poskidaz betea, agur pekatarien, kaia eta estalpea. Agur pekatarien, kaia eta estalpea. Baina zugandik alde, bihotzak ezin du, zure gana dijoan, zugan bizi nahi gu. Virgin paregabea, bedeinkan azazu,
agorra manerea, agur, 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 agorra manerea.